Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi hemen egoteagatikan, eskerrik asko Euskaltzaindiari gu gonbidatzearren, gustora etorri gara, kontatzera guk eskola publikoan zertan gabiltzen. Bai, etorri gara alde batetikan Inigo Salaberria da EIZE elkarteko lehendakaria, EIZE da sare publikoko zuzendarien elkartea da, eta ni naiz Lourdes Imaz, EIGE, Euskal Herriko ikasleen guraso elkarteko koordinatzailea. Eta elkarretekin etorri gara, elkarrekin osatzen dugu Euskal Eskola Publikoa gaur bihar ekimena, eta elkarrekin lantzen ditugu hainbat gai, horien artean gaur ona ekarri gaituena. Pixka bat esaterren, EIZE elkartea dago 325 ikastetxeetan, eta EIGE gurasoen elkartea dago 500 ikastetxe publikoetan, erkidegoan, eta baita ere iparraldean han daukagun ikasbi federazioaren bitartez. Hori esan da gero, pixka bat, nik egingo dut bion artean 20 minututan egingo dugu, dudarik ez. Nik sarreratxo bat egingo dut pixka bat datu batzuk ematen, eta gero, Inigok jarraituko du, bai. Nik datu batzuk ematearren, bai hasi nahi nuke esaten, kontatzen pixka bat ez, eskola publikoak ze pixu daukan euskararen irakaskuntzan, ez? Hor adibidez dazkazue PISA, azkeneko PISAren datuak, ez? Azken PISA 2015an egin zen, aurten egingo da berdia, eta horre ematen dituen datuaren arabera, ikusten duzue sare publikoan, hau erkidegoko datuak dira, bakarrekan, ikasleen 83,4a D ereduan dagoela, bai? B ereduan dago hor daukazue 8%, eta A ereduan daukazue 8,6%, bai? Bestalde beste ondoan dago sare kontzertatuan, hor dauzkatzu sare kontzertatuko datuak, ez? Baina ikusten duzue D eredua erkidegoan oso indartsua dela, bai? Bai, eta gaina ere, beste datu importante bat, erkidegoan gainera 2012-tikan 2015-era 2,9 puntu igo da D ereduan dagoen, sare publikoan D ereduan dauden ikasleen kopurua. Hau da, gehien igo dena da sare publikoan, ez? Horrek esan nahi du, familiek eskolaren aldeko apostua egiten dutela, eta eskola publikoa benetan garrantzitsua dela herri honetan euskararen etorkizunerako. Gero, pixka bat Nafarroara joaten bagara ere, ez dauzkatatua, baina Nafarroan adibidez, B eta D ereduko ikasle kopuru altuena baita ere sare publikoan dago. Baita ere esan behar da, azken datuen arabera D eredua jaitsi egin dela, pixka bat, eta eredua igo da, baina Nafarroan ere B eta ereduko ikasleen gehiengoa sare publikoan dago. Eta baita ere iparraldera joan da, esan behar da, iparraldean garrantzitsua da esatea, iparraldean familien 70% sare publikoan ikasten du. Eta han ere sare publikoan dagoen eredua da, eredu elebindun bat da, hau da, erdia sare publikoan ezari nahiz, ez? Badaude 100 ikastetxe, non ikasleek ikasgaien erdia euskaraz egiten duten, da beste erdia frantsesez, ez? Honekin esan nahi dut, iparraldean ere eskola publikoak asko daukala egiteko euskara indartzeko eta euskararen etorkizunerako. Hau esan da, pixka bat kokatzearren, nik beste datu bat eman nahi nuke guretzat oso importantea dena. Guk oso argi daukagu euskara eta inklusioa eskutik joan behar direla, ez? Lehen Imanolek esan du, kristau eskolako geletan aniztasun handia dagoela, ez? Sare publikoan oraindik eta aniztasun gehiago dago, ez? Hor ikusten baldin baduzue, hau baita ere PISA da, ez? PISak izango ditu gauzatxarrak, baina baita ere datu honak ematen ditu, importanteak. Eta hor ikusiko duzu, eskarraldean daude sare publikoko datuak eta eskubialdean sare kontzertatukoak. ISEK ez dakizunentzako da, hezkuntzan asko erabiltzen dugu, baina bada espada ere da indize sozioekonomikoa, ez? Horre kalkulatzen da ikasle, PISak egiten duena da, galdera batzuk egiten dizkie familiei, ez? Zer ikasketa dazkazue, zenba liburu dazkazue etxean, eta bar, eta horren arabera ateratzen da, media bat ateratzen da, hori 0 litzateke, eta horren arabera kalkulatzen da ikasleak non kokatzen diren, ez? Eta, horrek ere datu interesgarriak ematen dizkigu, ez? Hor ikusiko duzu argi eta garbi, ikusiko duzu lehenik eta behin, bai sare publikoan da bai kontzertatuan guztietan jetxi egin dela ISEKa, guztietan jetxi da, baina berezik ikusten duzue sare publikoko egoera sozioekonomikoa askoz basuagoa dela, sare kontzertatutako baino, eta gainera ereduetara joaten bazarete, hor ikusiko duzue A eredua dibez, sare publikoko A eredua, geto bat da, hor kokatzen dira egoera sozioekonomiko txarrena dakaten ikasleak,
Eta, klaro, egoera sozioekonomikoaz hitz egiten dugunean, horrek eragin bat dauka, hori ondo demostratuta dago, egoera sozioekonomikoak ondoria dazkala emaitzetan, eta noski Euskararen irakaskuntzan, ez? Orduan, horrek usten duzue, A eredua, egoera sozioekonomiko txarrena daukala, emaitza txarrena dauzkana, eta noski hizkuntza eta noski Euskara maila txarrena dauden ikasleak hor pilatzen direla. B ereduare ikusiko duzue gero eta antz gehiago hartzen ari dela, sare publikoan gero eta A ereduaren antz gehiago hartzen ari dela, ez? Horrere, baita ere ikusten dugu, asko jetxi dela, 2012-tik 2015 ikasleen egoera sozioekonomikoa. Eta gero, D-ereduan ikusiko duzu baita ere, gure sare publikoko D-eredua gero eta anitzagoa da. Sare publikoko, klaro, kontuan izan, 94%, sare publikoan D-ereduan dago, hor aniztasun handia dago, ez? Eta, hori ere, aniztasun horrekin lan egin behar dugu, ez? Pixka bat datu hauekin, datu hauek dira, kontuan hartzeko gero hauek pixka bat Iñigok oinarrituko da datu hauetan, baina interesgarria iruditzen zaigun pixka bat kokatzea. Hemendikan planteatuta guk ze planteatzen dugu, ez? Honekin lotuta bai izan nahi nuela guk argi eta hori planteatzen duguna da hizkuntzen eredua sare publikoan segregazioa sortzen duela, ez? Esan dizudan bezala. Ez da, ez bakarrikan ikaslek ez dutelako lortzen Euskara maila egokia, baizik eta ikasle horiek emaitza txarrak lortzen dituztelako zera guztietan, ez? Orduan, lotuta dago, eredua lotuta daude ez bakarrikan hizkuntzaren ikaskuntzarekin, baizik eta orokorrean emaitza txarrarekin, ez? Orduan, hori. Eta, hemendikan abiatuta, bi elkarteok, elkarrekin prestatu genuen, orain dela urte batzu dokumentu bat egin genuen Euskal Eskola Publikoa haratago, hemen, hainbat atal dauzka, eta gure asmoa zen dokumentu hau izatea, etorkizunera begira, edozein lege, edozein aldaketa egiterakoan, buruz ez kontutan hartu behar ziren gaiak, ez? Eta, hor atal bat daukagu hizkuntzari lotuta, pixka bat ordazkazue puntua, baina pixka genetikan joatearen argi daukaguna da adostu behar dela zera bat, hizkuntzen marko berri bat adostu behar dela, politikoak eta sozialki ezin dugu jarraitu ereduekin. Horrek izan nahi duena da, ikasle guztiek derrigorrezko hizkuntza bukatzean bi hizkuntzen ezagupen egokia izan behar duela, eta ez egokia bakarrikan, baizik eta finkatu egin behar dela, ze maila izan behar den, eta gero gainera hori lortzeko baliabidea behar direla. Lege berria egiteko noski kontuan hartu behar direla unibertsitatean egiten diren ikerketak, eta baita emaitzek ematen dituzten datuak, ez? Emaitzek, klaro, PISA eta hola, datu pila bat ematen dizkigute, ez? PISAk eta, ikasturtean zehar, ikastetxetan egiten diren ikerketek, hainbat datu ematen dizkigute, ez? Orduan, hortik abiatu beharko litzatekela. Esan bezala, eredua gainditu beharko litzatekela, eta, pixkat hori, ez? Orduan, bilatu beharko litzatekela, adostu beharko litzatekela, hizkuntzak modu integratean ikasteko erreferentziazko marko bat, ez? Hori gero pixkat gehiago komentatuko dinigok. Eta, esperientzia pilotuak markatu. Vale. Esperimentazioa eta ebaluazioa, nola ez? Esperientzia pilotuak bultzatu, hizkuntzen benetako ikaskuntza bermatzeko, tipologia desberdinetako ikastetxeetan. Hau da, kontutan izan da, zean iztasun dakagun, tipologia desberdinetako ikastetxeetan, irakasleen gaitasun didaktikoa hobetu, eta gero baita ere truke programak eta eskola kanpoko jarduerak. Klaro, guk askotan hitz egiten dugu erabilerari buruz, ez? Eta, klaro, eskola ezin da iritsi guztira, ez? Eskolak esan dugu, sare publikoan bintzat bermatzen duela, 96% D-ereduan ikasten duela, ez? Baina gero ikasle horiei eman bertzaile aukera erabiltzeko eta horretan gizarteak eta guztio daukagu ardura. Orduan, horretarako guztion elkarlana behar dugu. Eta, ni horrekin ja Iñigori hitz ematen diat. Eskerrik asko Lourdes, jaun Andreak, arratsaldeon. Eskerrik asko honeago gonbidatzeagatik. Gezurrik ez dizuet esango, errespeto handia emateit halakoetan hitz egitea, ez baina honetan bat ere ibilia eta ez da abila ere. Baina, Euskal Eskola Publikoaren ikuspuntua pixkat adieraztearren, Imanolek ondo adierazi du, tresna bikaina eskaini zeniguten, ez iskanbila gutxikin, orain dela 50 urte, baina gaur egun inor gutxi jartzen du hori zalantzan, ezta? Eta gaur tresna hori badakagu, aurrera egiteko tresna ezin hobea.
Baina tresna horri ere, zuku atera behar diogu, zeren erronkak, izenburuan ere ondo adierazten duen bezala, erronkak ere ez dira gutxi. Ditugunak egun eta etorriko zaizkigunak epe motz eta ertainean. 1000 urte honetako bigarren hamarkada amaitzera doan honetan, ikastetxe publikoen egoera oso anitza da, Imanolek ondo adierazi du, eta honetan ziur nago bat etorriko garela hiru eragileok. Diagnostikorako hainbat ebaluazio datu zein evidentzia daude, eta guztiek diote neurri bereziak aurre ikusi behar direla ditugun erronka anitzei erantzuteko. Hizkuntzen trataberari dagokionez eta espreski euskera batuaren ezagutza mailan areagotzeko, sakontzeko, egun arte garatu den ereduak frogatu du ezagutza maila areagotzeko tresna baliagarria izan dela. Aitortu behartzaio etxetik erdaldun datozkigun ikasleak euskalduntzeko baliabide esanguratsua izan dela. Orain eta geroak, ordea, erronka berrien aurrean jartzen gaitu etengabe. Erabilera sustatu nahian, Lurdesek aipatu duen bezala, tematzen ari gara, baina ezin dugu ezagutza mailan, zorroztasuna aipatu duzu, atzera pausurik eman. Argi dago erabilera sustatzearen eta ezagutza mailaren handitzearen arteko oreka bilatu behar degula. Baina guzti honi nola aurre egin. Goizean aurkeztu den webgune berria tresna eta baliabide ezin hobea deritzot, ikastetxe guztietako ordenagailu guztietan irakasleri eta familia guztietan egon beharko duena. Gu horretan lanean, gaur goizean ja hasi gea, banaketa horretan. Hizkuntzen irakaskuntza metodologiaren hobekuntzari ekin behar zaio indar eta sendotasun osoz. Ikasleen errealitatearen diagnostiko soziolinguistikoa egin behar ditugu ikastetxe. Askotan errepikatuko ea, gai berdina zaigea, hezkuntza zaigea. Bai sare baten, bai beste saren, baina hezkuntza zaigea eta gure neska mutiletaz eri gera, eta gure familitaz beraz, ideiak behin eta berriz errepikatuko dira. Errealitatean hitz eta aldakor baten aurrean gauden enean, ezin ditugu neurri berdinak planteatu leku guztietan, irtera profilak definitzen duten arrakasta maila nahikoa lortu ahal izateko. Ikastetxean erabakitzea ahalmenean, eta hau bai, publikaren ikuspuntutik esaten dut, erabakitze ahalmenean nioen bezala sakontzeak on egingo digu honetan ere. Diagnostiko egokietan oinarrituta, marko normatibo zurrunek errazten ez duten denboren, momentuen, intentsitatean eta sakontasunaren inguruko erabakiak hartu ahal izango dira ikastetxez, ikastetxe. Guztio koherentzia batetan, noski. Bide honetan ibiltzeak de facto hizkuntza ereduetatik kanpo aritzea da, beraien aspektu positiboetan sakonduz eta garatuz, bidea hortik handi joala uste dugu. Gure hizkuntzaren ezagutza areagotu den arren, pausu sendoak eman behar dira hiztun aktibo berriak erakartzeko. Eta hemen dago gakoetako bat. Horretarako familien eta oroar gizartearen atxikimendua hizkuntzarekiko areagotzen ikasi eta jakin eta asmatu egin behar dugu. Egungo gizartean hitzonen aurrean, estrategiak aldatu beharrean gaudela deritzogu. Ondare kultural elean hitza baten murgilduta gaude eta euskerak kontestu globalean bere lekua hartzen jarraitu behar du. Ezin diogu eutsi ikuspegi antropologiko soilari. Komunikatzeko bide desberdinak daude eta berriak sortuko dira. Eta haiekin aritzeko prestatu behar ditugu gure ikasleak euskararen lekua bermatua nahi baldin badegu aurrerantzean ere. Gurean ditugu mundu, izaera, kultura berriekin elkarrera egiteko aukerak jorratu behar ditugu, eta horretan ari gera egunez egun. Bide honetan ere, integrazio eta kohesioaren lan eskergan sakontzen joango gara gizarte eredu konpartitu, sendotuz eta aberastuz. Bertako hizkuntzarekiko atxikimendu irudi berria eta hobetua sustatu behar dugu, kultura aniztasunetik. Euskara eta euskal kulturaren irakaskuntzan. Izaera sentimendua garrantzitsua da, motivatua egoteko, hizkuntza hori ikasteko. Zeren bestela arrotza zaigu, eta motibatuta ez baldin bagaude, ez dugu ikasiko. Edo behintzat ez dugu ganoraz ikasiko. Euskal dimentsiotik urrun dagoena ez da inoiz euskaldun soila sentituko. Berea den hori ere babestuta eta baloratuta ikusten badu, kulturen arteko fusio
izango den gizabanakoa sentitu daiteke. Eta momentu horretan, orduan bai, biekiko atxikimendua izango du. Eta ados gaude, aniztasunaren gizarte batetan murgilduta gaudela. Hizkuntzen gaitasun hobetua lortzearekin bat letorki hauxe. Ama hizkuntza desberdinak lantzeko moduak topatu behar ditugu ere. Ez da erronka makala. Bigarren hizkuntza lehenengoaren gainean erekitzen denean, lehena makala balima da, bigarrenaren aldemeiai egokia zailagoa izango da. Eta hori egunero ikusten ari gera gure ikasgeletan. Ezagun bezain ohiko zaizkigu ikastetxetan aholku bila datozkigun familiak, euskeraz ez dakitenak, nola lagundu dezaketen galdetuz. Beraien seme-alabak nola lagundu ditzaketen galdetuz. Eta errealidadeak egitateek esaten dute, etxeko ama hizkuntza aberatsa dutenek egokiago erakitzen dutela bigarren edo hirugarren hizkuntza hori. Kasu honetan, euskaldunak ez diranak, euskara. Elkarlan bide horretan, eskainiko ditugun aholku eta iradokizunak garrantzitsuak izango dira. Gaitasun komunikatibo globalaren ikuspuntutikan, hemen gakoetako bat. Gaitasun komunikatibo globalarena. Eta bide batez, ikastetxe barru zein kanpoko ekintzetan preseski sustatu nahi den ekosistema linguistikoak bere biziko garrantzia du. Euskararekiko predisposizio positiboago duten horiek ere gure ikastetxen ditugu. Ez soilik euskaldunak ez diranak. Imanolek aipatu du, eremu euskaldunak eta eremu ez euskaldunak. Gurean ere, zalantzarik gabe hori gertatzen da. Hauekin, pentsatzen dugu ez dituztela estrategia eta baliabide zaharkitu horietan bilatzen ari diren erantzun egokirik topatzen. Hauekin erabilera egoki eta gozagarriak izateko estrategiak beste behin behar ditugu. Eta gozagarri estrategia horietan, erronka horren aurrean eskola soilik ezin du. Zuek behar zaituztegu. Zuek sortzaileak, komunikatzaileak. Zerrenda luze bat egin du Imanolek, eta nik azpian sinatu egiten dut zerrenda horretan. Horiek emango dizkigute eta tresna horiek gozatzeko baliagarriak izango zaizkien tresnak. Guztiak koherentzia bat izan beharko du eta beharrezkoak dituen neurri eta baliabideak garatzeko ahalmena eta eskumenak garatu beharko dira. Normatiboak, baliabidezkoak, jarrerazkoak eta abar. Era honetan, eragile oro, administrazio orokorra, lekuan lekuko administrazioak, ikastetxeak eta ezinbestean familiak, interpelatuta gaude eredu integral eta integratzaileak sustatu eta laguntzeko. Ikusten nahi naiz mugitzen ari zaidala, labur bukatzeko. Egungo xedea, euskeraz zein beste hizkuntzetan ematen diren emaitzak hobetzea dugu, baina ezinbestean guri dagokigu euskerazko emaitzak hobetzearena. Hizkuntzen irakaskuntza ona behar du izan, guztietan eta toki guztietan. Ondo taxutu eta manatu beharko dira beraz, xede hori lortzeko ditugun baliabideak eta berriak bilatu. Bide beretik, eredu berria zein epe eta baldintzetan garatuko den zehaztea funtsezkoa dela deritzogu. Jokoaren mugak eta arauak ezagutzera eramanaz ikastetxe bakoitzak denboraz bere erabakiak hartu ahal izateko bere gizarteari, zerbitu behar dion gizarte horri erantzunik egokiena eman diezaion. Beti ere, euskararen bidetik. Eskerrik asko.